Cat Girls eta behaiedia Maili, Jolande, Amaia, Josune, Ane eta Idoia aurrean! Aurrera! Itxuroso, ai, ama, dana pustatu dituen, hauek karakterizazio eta guzti etorri zaizkigu. Urbildu aurrea. Zu, ze personaje zea? Zu? Vanessa, eta zu? Ryan. Zu, seguru Sharpay, hola, Roxa. Zu? Corbin, Corbin Blue. Nere favoritua da Txar. Eta zu? Monika, ikuste zuen, bakoitza bere pertsona jakin. Haue dantzatuko dute Bob to the Top, beraz, txalo bero bat. Urduri, ondo da zau este? Ondo, bai. Eta zer gaitik abesti hau? Zer aukeratu zuen abestia? Jo, bai. Zatik aukeratu zenuen abestia. Eta giz, Simaz. Jesus, neskazio zatik bai? Politia dalako? Bai, ez da? Eta nik bakit, zu izango zea txat, ez da? Bai, noski. Oso ondo, bueno, demora gehiago ez dugu. Luko, ze kantu dagazue? We are in this together, ez da? Bai? Venga da, txalo berba beraietak. When we stand